Menturaz, bidaiaren aspertzerainoko zabaltasunak zituen unean uneko konfidente moldatzen, ez zuten ahots izilez mintzatzeko indarrik egiten, eta emazteak, Espainiak zentsualki plegatuz, senarra beste batekian nola harrapatu zuen erraten zion, txatxit beha zegokion pareko gizonari. Lanetik etxera deitu nion behin senarrari, ogia eros esan, eta badakizu zer, aitzineko kideak oian da gazten moko fierbegiek eskantzen zizkion geldi ez edin erregutuz. Martak erantzun zidan, daldaraka ari nintzen, nagusiak enegaizki izana susmatuko zuelako beldurrez. Nor zarazu oiuka, eroaren antzera leletzen. Eta zer egin zenuen, akuiatu zuen gizonak, pentouzeko ostoak biribirkatzen zituela, axola gabe. Abokatuarekin hitza hartzera joanean, nintzela, zanpatu nion eta lankide batek bere eskusakuan zeukan lexomil pastilla bat eman zidan. Ur baso batez lagundurik, jabal nendin bederen. Biztan dena, elkarrekin eraiki gure bila ederrera heldu nintzenean, Martak lekuak ustuak zituela, baina bere usaina zo komiko guztietan edatua zen. Zedera hilgarrian katestatu lehoiaren maneran enbilen. Gizonak, aldizkari pornografikoaren erdiko orrialdeetan, biluzik azaltzen zen Pamela Andersonen argazkia miaskatu zuen. Zakurrek mugetan autoak egiten zituzten bezain zeheki. Argatik, Dolores eta Doluz behar bada, kontakizun txukunaren ez hausteko, aurraz gorde zuen posterraren behereko aldea.